Laida Rodríguez eta Robert Serna dauzkagu gurekin, haiek birziklatu elkarteko kideak dira, eta datozen minutuetan urriaren 14ean egindako zabor bilketaz hitz egingo digute hain zuzen ere, Bidasoa ibaian murgildu baitziren bertan dauden hondakin guztiak bertatik ateratzeko. Beraz, elkarrizketarekin hasteko bikote lehenik eta behin konta idazue. Urriaren 14ean garbiketa egiten egon zineten, baina ez da zuek antolatzen duzuen honelako lehenengo ekitaldia, ez? Aurretik antzeko beste gauza batzuk egin baitizu ez da? Bai, orain arte hainbat zabor bilketa egin ditugu, Hendaian, San Martzial mendian, Hondarribin, eta abar. Beraz, bai, orain arte hainbat antolatu ditugu. Horixe da, esan dezakegu bilketa hau Bidasoa ibaia garbi izeneko proiektu baten barnean dagoela, beraz, pixkanaka proiektu hau sendotzen doala esan dezakegu, ez da? Bai, bueno, azkenean gure proiektu potenteena da, eta, bueno, lan asko daka, así que lehendabiziko edizioa izan ezkero, pues, oso konten gaude, eta, bueno, saber nola egiten dugun, orain egin behar dugu balorazioa, eta aurrengo urtean, ez dakigu nola egingo dugun, edo aterako den. Oraingoan 7 udalerri mobilizatu dituzue, imaginatzen du honek guztiak atzetik lan asko duela, ez da? Bai, lan asko eta hilabete askoko lana da, antolakuntza, udaletxeekin bilerak, parte hartzen o kolaboratzaileekin bilerak, bai, hilabete askoko antolakuntza da, gu gure lana daukagulako, orduan guzti hau gure lanaz kanpo egiten dugu. Beraz, 8 ordu egongo bagina honi lanean ez, pues erraisago izango litzake, baino berezitasuna da gure lanaz kanpo antolatzen dugula guzti hau. Esan dezakegu zabor bilketa honen bereizgarria dela, ibaian egin zenutela, eta bai ibaiaren kanpotik eta ibaiaren barnetik, ez da? Honek ere bestelako zailtasunak izango ditu imaginatzen. Bai. Bai, azkenean jendea behar dezu zuri esku bat botatzeko, eta talde hori antolatzea beharrezkoa da, eta ez da erresa. Orduan, azkenean, ibaiatik egiteko behar dezu segurtasun pixka bat, eta kanpotikan egiteko ere, azkenean, etortzen dira aurrak, familiak, eta, bueno, kudeatzeko hori azkenean behar da denbora eta lana. Konta iguzu pixka bat, zenbat pertsonek parte hartu zuten urriaren 14ean egindako bilketa honetan, eta pixka bat nola antolatu zuten taldeak, arduradunak eta nola kudeatu zuten? 211 bat pertsona parte hartu zuten, bolondrez bezala, baina gero bai izendatu behar dugu gure taldean arduradun bezala parte hartu duten pertsona horiek oso garrantzitsuak izan direla, zenda gure konfidantza guztia beraiengan utzi dugu. Orduan, gu 3 bakarrik gara eta 3 izanez ezin gara toki guztietan egon. Beraz, puntu bakoitzean, bizpahiru arduradun izendatu genitun, eta arduradun horiek gure lana egin zuten kakotxen artean. Eta hori, ez dakit zenbat puntu zeuden azkenean, elkargune desiente zeuden, eta hori, eta arduradun bakoitza, bolondrez talde hori kudeatu zuen. Eta konta iguzu pixka bat, nolako hondakinak bildu zenituzten, gero horiek guztiak sailkatu eta kudeatzea ere beharrezkoa da, konta iguzu laburtzen moduan zer aurkitu zenuten ibaian? A ber, ni egin nun endarlatza bilatu, ibaien artean, eta denetatik, gurpilak asko, kamionezko gurpila handiak, kotxeskoak, sokak, plastikoak, eta atera genuen bomba akuatiko bat, bere kable eta guzti, asko pisatzen zuen, eta hori izan zen handiena, eta niri gehien inpaktatu zidana. Azkenean hori nola llegatu da ara, ez? Eta, bueno, eta gero, ez dakit, Santiagotarran ez nintzen egon, baina ikusi nun, argazkiak eta hori, denetatik, karrito de compra,
ofizinezko Aulki aulki bat, matela bat, nola esaten da, koltxoi bat, bai, bai, bateriak, bai, Hondarribian bateriak, bi bi bateria, bateria, bat handia, bai, eta beste bat txikiagoa, eta hori burni asko, kriston kutsatzen du, azkenean, bai, burni asko, burni asko, beira asko, mm, edukiontzi asko, baita ere, botillak, azkenean denetatik. Bai, hori da, agian igual, ibaiaren zonaldearen arabera ere, ba, Hori da, bertan aurki bai. daitezken hondakin motak ere aldatu egiten dira. Bai, eta gainera gauza geneukana marea ere. Marea ari zan jeisten eta azkenean gauz pisutsuak ba hor daude. Azkenean marea gora banik egongo balitz, azkenean pues, botila, plastikozko botilak, latak eta hori ba, azkenean dakazu gertuago. Jeisten denean marea azkenean sabor hori botilak eta geratzen dira, como, pues, saltzen dira hortikan los bekoz, eta, bueno, azkenean, pues, hori, mareari egin zigun lan hori, gauza handiak atera. Eta konta iguzu, bildutako hori guztiarekin, zer egin zenuten gero, nola kudeatu zenuten, ez dakit hau erraza izan otezen. Kudeatu puntu bakoitzeko, bueno, hegoalden txintzerrek kudeatu zitun, eta iparralden biltagarbik. Orduan, puntu desberdinak zeudenez, txintzerrek bere hegoaldeko puntu guzti horiek Avenida Zubira eraman zituen, eta biltagarbiko eta iparraldeko hondakinak biltagarbik kudeatu zitun Avenida Zubian bestaldean, iparralden. Orduan, gaur egun ez dugu inor hondakin guzti horiek jasotzen ditunak eta gurekin antolatzen dena, gurekin kudeatzen duena, bigarren bizitza bat emateko hondakin guzti horiei. Gaur egun ez dugu inor. Orduan, ba, erakundek kudeatu dute behin ibaitik ateratzerakoan, ba, txintzerrek eta biltagarbik beraien kudeaketa jarraitu dute. Bai, azkenean, sabor guzti hori askotan ezin da erreziklatu. Dago zikina, hautsita, eta bueno, azkenean, ez dakigu ze gertatuko den berarekin, baina, bueno, badakigu ez dagoela hor, kanpoan dagoela, hori da garrantzitsuena. Gutxienez ibaitik kanpo dago hori dela Hori da. garrantzitsuena. Eta ekintza honekin, ba, familia osoarentzako plana proposatu zenuten, eta hau ere, garrantzitsua izango da, ba, belaunaldi txikietan ere, ba, gai honekiko kontzientzia hori sortzeko, ez? Eta horrelako ekintzek duten garrantziaz, eta horrelako ekintzak egin beharrez izateko, ba, lan bat egin behar da horretik, ez? Bai, baino egia da datozen belaunaldiek kontzientzia izan behar dutela. Baino batzutan garrantzia edo ardura beraiengan jartzen dugu eta ardura gurea da, heldu bezala. Gu hezitu behar ditugu eta sentsibilizatu. Eta beti esaten dugun bezala, hondakinak oso ondo dago birziklatzea, bigarren bizitza bat ematea, baina gehiago ere ez sortzea. Orduan, murriztea, gure hondakina, gure bizitzeko modua aldatu behar da, kontsumitzeko modua aldatu behar da, eta ez beti jarri ardura datozen belaunaldietan. Ardura gurea da baita ere, heldu bezala. Eta konta iguzu, behin garbiketa amaituta, ba, egindako lanaren hausnarketa egiteko momentua izango dute orain, eta ba, hurrengo ekintzak planifikatzen hasi aurretik, ez da? Bai, bueno, azkenean proiektu hau indarra eman dugu, Bai. hiruei, baina egia esan da, utzi digula resaka pixka bat, zaitik azkenean, zelaidan esan duen bezala deno, kriston lana dago atzetikan, ez egunak, baizik eta hilabeteak, dei asko, bilerak, eta azkenean behar dugu ere parentesis bat egin, bai, zaitik azkenean gu ere baditugu gure lana, eta bai, egingo ditugu, txikiagoak, baina, bueno, oraindik ez dakigu. Birziklatu hor jarraitzen du eta hor dago eta jarraituko du. Orain balorazioa egin behar dugu, zer hobetu daiteken eta zer aldatu behar den antolakuntza mailan. Eta hori esan dugun bezala jarraitzen dugu,
eta esan behar dugu gure kosmetika tailerrekin jarraitzen dugula. Beraz, berreskuratzen ditugu eta orain neguko tailerrak hasiko dira. Orduan, hori. Bai, azkenean neguan ere ez da zaila egitea horrelako ekimenak eta horregatik Laidak sortu zuen bere tailerrak gure apoioarekin eta oso ondo dijoa. Bai. Eta berak kontent dago, erreziklatu jarraitzen du beste formato batekin eta gero ja pues uda etortzen denean pues egingo ditugu txikiak eta bueno. Hori da, imaginatzen dut, baduzuela jada ez dakit buruan, garbitu nahiko zenuketen edo garbitzeko beharra ikusten duzuen beste zonalderik, edo hori, ikusi dugu proiektuak ez zaizkizuela falta, garbiketak egiteaz gain, ere, tailerrak antolatzen dituzu. Hori da. Garbiketak aterako dira eta badira horrez, baino hori jarraipena ematen diogu rezikla birziklaturi, kosmetika natural tailerrekin. Esan nahi duguna da beste modu batean baita ere kontzientziatzen dugula, ez bakarrik hondakinekin, baizik eta gure eguneroko bizitzan beste aukera batzuk baditugula eta eguneroko garbitasunean eta hori ez dugu pentsatzen zenbat kutsatu dezakegun. Bai gure eremu naturalek eta bai gure gorputza. Orduan horregatik sortu genituen kosmetika natural tailerrak. Gure aldetik ekimen guzti hauei zabalpena ematen saiatuko gara, beraz mila esker bikote onera hurbiltzeagatik eta egindako guztiaren laburpen hau kontatzea. Mila esker zuei. Eso, no?